jantzi! Egunon, Euskal Herria! Egunon, bai, gubixon artean, zeinek irabaziko dago elkonkiz. Zuk ere bai, jende honitzek egiten dute galdera hori, eta onena ikustia da. Sinetxi, onena ikusi Lasaerrian dena argituko data. Por cierto, maio zu mesedez ogi barra bat, etxera gamateko. Azkena, zuertzako zaude? Bueno, ez dago izki. Coño, jantzi! Hombre, uno, korta, zer go? Gize egiteke ben, zaritzen Patagonean. Ez, Patagonean etorri berria naiz, etorri nauk, ogi erostera, bazkaltzeko eta, Lasaerrian. Nire urta etorri naupa, ogi erostea, no? Erosi, lasai. Azkena, jantzi geruan dau, sentitzen dau? Gauen, daukazu nahi guzu. Cereales, txapata, basarrikua, romano... Ez ez topakiteko zein digonena, jantzi. Zaket nire ez naiz batera ditua... Ez ez nire ditua, decisión, jantzi, decisión, Nire izgaldetu, nik... No me toque los cojones, jantzi, no me toque los cojones. Hemen erabaki, jantzi, verdad, hay que decidir. Hemen asamblea igu, asamblea, hemen txabartan igu, no? No me toque los cojones, jantzi, hemen asamblea igu, asamblea, bai, asamblea. Korta, aukeratu ezazu ogi bat. Jantzi, énfasis, un poquito de énfasis, konkisen bezala intzak, puramente pixkatek intzak. Intentzio egin, no? Ongi, errepikatuko, lasai. Otxu bai. Ongi etorri, Kortak bere esnesopa prestatzeko, zein den ogirik egokiena jakiteko antolatu dugun asamblea berezi honetara. Bost ogi ditugu, eta batek gaindituko du asamblea hau, batek. Zein izango da, zein aukeratuko du Kortak? A ver, sopakoa fuera, sopa, otxi sopaiteko honaek, ñapurra osko eta beltzaek, gaztine. Ustedes están discriminando al pan sopaco de los demás panes porque es más negro que los demás. Ustedes son uno lacita, ¿me están entendiendo? Mira parada, ustedes son lacita. Ustedes son lacita. Venga, parada, a Cuba. Sí, me voy a Cuba, acá en vuelo charter. Vete ya. Sí, Leandro, que es gerundio. Venga, hemen hori entzun behar. Korta, jarra dezagun, ordon, ogi beltzori kanpora. Fuera. Lau, geratzen dizkizu. Alpiztia gan hori fuera. Hoi pirigitentzako janaek. Pepitas fuera. Bueno, ordon, bigarrena kanpoan, 3 geratzen dira, beraz zirkulo isten, ari da. 3 artean, bat aukera hau. Bat. Sankuitza fuera. Sankuitza nizkinatan seko izatetxeok, pekero libratzeko problema izatizkinik. Fuera sankuitz, no? Vale, ordon, sankuitza fuera. Bai, gorra, oke, gorra. Ongi. Erabaki garrantzitsua da, Korta. Batzeki. Gauzak entzun behar diala. Bai, etxei, bai. Beraz, 2 geratzen dira. Basarriko gila eta txapata. Bat, aukeratu, eta ondo pentsazazu, Ondo pentsau, Ez gutxo, no? Ondo pentsau. Batzeki. Bat aukerau. Duelo lengo ju. Duelo. Nola que duelo? Bai, duelo lengo ju, teira hozte una hoxe bera hoziko ez. 2 ogien arteko duelu bat? Y gorra leitzo, ¿qué tienes? Me han brito en la oreja, no brilla, ¿eres? Sonotone necesitas, sonotone. Duelu bat duelu inbardu ogien arteko. Ez alde gaitzen. Bai, duelo lengo ju. Teira hozte una hoxe bera hoziko, no? Hau pelma. Bueno, indezagun duelo, 18kozko duelo hori. Ongi etorri, Kortak bere esnezopa bihar den bezala prestatzeko, zein den ogirik egokiena jakiteko antolatu dugun duelu ikaragarri honetara. 2 ogi mota, txapata eta basarrikoa, eta 2 katilloka da esne. Zeinek lortuko du garaipena? Zuk zein aukeratuko duzu, Korta? Duelua astera doa. 3, 2, 1, ekin, Korta! Venga, me cabe, tío. Venga, aukerau, 2! Bio batera, horrean nola jakin behar dugu, zedik irabazten duen. Minutu baten, aguantatzen duna, puskatu gabe barrun. Horrek aguantatuko. Venga, demora utxu jate da, vamos, minuto bat, venga, vale, Korta, ekin, venga. Buen Dios. Jarraitu, etxi gabe. Hiru, 2, 1, bukatu da denbora. Ikur ezagun zeinek irabazi duen. Venga, Korta, atera. Bueno, argi ikusten da. Txapata ogilak eraman du sarila. Beraz, ez dago zalantzarik ez? Atea ja, txapata, no? Ez da posible izango. Uix, esan azkena. Zesotek. Ni txapata gardita, txapata. Presa zekateta, hemen ningo itortu, Baina, Erorte. Korta, eta nik zeinekin bajandu behar dut orduan. Pues tú vas a tener que comer con tostada como los perros pingú. Venga parada, Yancy, venga parada.